Eta orain, geure buruari begira jarriko gara, Infozazpi irratiaren oraina eta etorkizunari begira. Albiste garrantzitsu bat emateragoaz gaurkoan. Irratia 13 urte betetzera doan honetan, salto bat eman eta irrati proiektu berri bat sortzera doa. Horretarako, Infozazpi irratiaren etapa itxiz. Bai ala da, Infozazpi irratia isiltzera doa, beste proiektu handiago baten mesedetan indarra jartzeko. Halaxe erabaki baita berriki egindako bazkideen batzar orokorrean. Beno, gogora dezagun, Aztipegia elkarteak jarri zuela martxan duela 13 urte inguru Infozazpi irratia. Hasieratik elkarte honen helburua izan da legalitatean oinarrituko zen Euskal Herri mailako irrati proiektu bat martxan jartzea. Eta legalitate hori izateko lizentziak lortzeko lanean aritu da urte hauetan guztietan, eta esango dugu egindako lanak azkenean bere fruituak eman dituela. Euskal Herrian FM-an legalitate oso zemititzeko baimenak lortu dira eta jauzi hori martxan jartzea erabaki du Aztipegia elkarteak. Erabaki hori hobeto ulertu eta aurrera begira jartzeko gonbidatu ditugu elkarte honetako bi lagun, Iñaki Altuna, hasierako lehendakaria, eta Eider Olazar helduaien. Egungoa lankidere baduguna. Egunon bioi eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Beno, bitxia ere egiten zaigu, geure buruari begira jartzea, baina hala tokatzen da gaurkoan, guk jada aurreratu dugu, Infozazpi irratia isiltzera doa. Beno, baina horrek zer esan nahi du, irratirik gabe geratuko gara? Gaur egungo irratirik gabe, ez? Esan genezake, gaur egungo Infozazpi hau bere azkeneko etapan sartuta dagoela, Eta ongi asko aurreratu duzuen bezala, berria irrati proiektu berri bat martxan jartzera doala. Horrek aldaketa bat suposatzen du, eta ambizio bat ere aurreratuko dugu eskatzen duela, eta ambizio berri batekin jaiotzera doan irrati proiektu bat izango litzatekeela, hori motzean eta azkar esan da. Hauen dela 13 urte sortu zenen proiektu hau, izan zen, Aztipegia elkartea leheni sortu zen, 2005an, asmo batzuekin, kontuan hartu behar da garai hartan utxunen nabarmena ikusten genuela irratigintzan, eta orduan lehenengo egin beharretako bat izan zela zuzen ere, irrati proiektu bat martxan jartzea. Nahiko maila apalean, aurrena interneten bidez, eta pixkana garatzen joan dana, ez? Eta hori izan zen Infozazpi irratia. Eta orain une honetan, ibilbide luze baten ondoren, eta hainbat gauza borrokatu ondoren, ez adibidez lizentziak, beste lankide batzuk, beste eragile batzukin lizentziak eta borrokatu ondoren, aukera sortu da beste urrats bat egiteko, urte asko pasa dira, eta gauza asko aldatu dira, eta horretara goaz, azken batean, esan dezakegu gaur, itxiera bat iragarri baino gehiago, nez eta hori dan gaurko albistea, iragartzen dena da aurrera jarraitzeko beste proiektu bat, ez? Lehen esan du, hau ez dela funeral bat, baizik dela jaiotza, bilbide berri baten hasiera, ez? Eta nik hor gehituko nuke lortutakoaren garrantzia ere, ez? Bereziki nabarmendu beharra, legalitate hori izan da hasieratik Aztipegia elkarteak helburutzat izan duena eta borrokatu duena, FM-en gaur egungo dialean, ez da, denak ulertzeko etxean edo kotxean entzun dezakegun irrati horretan leku bat izatea, legalki emititu ahal izateko, hori izan da hasieratik Aztipegia elkartearen borroka, hor leku bat izatea aniztasuna emateko, Euskal Irratigintzari baita ere, eta lortu bakarrik ez eztabaida bat ere sustatzea horren inguruan, ze oso egoera, desorekatua da, gaur egunean dialean FM-ean dagoena, sortu ginenean zegoen eta gaur egun oraindik ere jarraitzen du desoreka horrek, irrati baino komunikabide talde handiek daukate hartuta, gure kasuan Espainiar zein frantsesa diraine handi batean, hortaz euskara beraren presentzia ere oso txikia da dialean, eta ahots aniztasun falta ikaragarria dago. Horren eta esan barra daukagu, gaur egun lortu dugula leku hori egitea FM-en, lizentziak lortu ditugulako Hego Euskal Herriaren zati handi batean,
asko borrokatuta, ze egia da, ez dela eremu erresa, bezerokeria dela nagusi, eta ez dagoela gainera nazio ikuspegi bat, lizentzio horiek, baimen horiek banatzerako garaian, eta hori da, hasieratik Aztibegia elkarteak mahai gainean jarri duena, eta lortu dugu, eta beraz, urrats ikaragarria da, lorpen handia delako, eta borrokatutakoa baita ere, gora bera handiak izan dira, martxan jarri lehiaketak atzera bota, elegiteak jarri, epaitegietan bidea urratu, batetik bestera, Supremora iritsi bitarte, arrazoia eman, ondoren Madrilgo ministeritzarekin ere, bide bat egin beharra, ez da bat ere erresa izan, eta baino iritsi gara, onaino, eta beraz, uste dugu, ospatzeko modukoa ere badela, eta itxierak berarekin konotazio negatiboa baldin badu ere, akaso honetan esan genezake ez dela itxiera soil bat, baizik eta zerbait handiagoaren mesedetan datorren itxiera bat, ambizio handiagoarekin jaioko den irrati proiektu bat sortzera dijoalako. Beraz, baldintza batzuk sortu dira, Infozazpi irratia martxan jarri zanetik, eta baldintza hori probestuta aukera sortu da, ezta, jauzi egiteko. Baina zergatik, egungoa itxi, eta beste bat sortu, zergatik ez, Infozazpi irratiak jarraitu? Nik uste pixkat ikuspuntua zabaldu behar dela, ez? Zertarako Infozazpi nola sortu zen eta ze kontestuan sortu zen, esan bezala utxune bat betetzeko eta ibilbide bat urratzeko. Eta orduan, horrek bide bat emankorra eman du, ez? Hor pilatu da ondare bat, ez? Profesionala, errategintzan, herri babesan, eta gauza askotan, ez? Gertatzen da une honetan, egiten den, alde batetik egindan ibilbide berri honetarako, alde batetik egindalako beste eragile batzuk ere parte hartu dutelako, ez? Adibidez, lizentziak lortzeko sortu dira beste egitura batzuk, eta hor Aztibegia izan ezik, beste batzuk ere parte hartu dute, eta beste alde ikusten da ere, edabideen ikuspuntutik, urrats bat, nolabait, behin baina horietan jarri izan dugun adibide famatu hori, ez? Gure batzarretan hain famatu izan den adibide hori, ez? Infozazpikin lortu genuen, arbol polit bat egitea, ez? Bonsai polit bat egitea, baina horrek ez du behar adina itzala ematen oraindik, ez? Eta hain zuzen ere, orain behar duguna da zerbait handiagoa, ambizio handiagoekin eta itzala handiago emango duena, ez? Horretarako proiektu berri bat sortzen da, egitura berri batzukin, Infozazpiren ondarea aurrera joango da, bere ondare humanoa, bere kapital guztia bere elkartearen indarra eta guzti horra joango da, baina beste abia puntua behartzala eta beste indar bat behartzala ikusi dugu, ez? Ibilbide bat egin dugula, emankorra izan dela, baina uste dugu Euskal Herriko komunikabideen arloan eta errategintzan, hain zuzen, beste gare batzu datoztela eta horretara egokitu behar dela, eta beste bide lagun batzukin hori egiterako ordua dela, ez? Horregatik ez da jarraipen huts bat, ez? Baizik eta da salto bat, ez? Eta hori ere irudikatuko da, marka berri batekin, proiektu berri batekin, nahiz eta esan bezala, Infozazpik eta Aztibegiaren ondarea horregongo den. Nik esango nuke, Infozazpi irratiak eta lankide izan geanak ere, guretzat urte guzti hauetan, bere buruko min guztiekin ere, baina oso esperientzia politia izan da, baina egia da muga handiak ere baditula gaur egungo proiektuak, eta hori da legalitate faltak ematen dizkizun mugak. Legala ez izateak FM-en legalki emitiztu ezinak, garapen aldetik muga asko dakartza, ez? Bai ekonomikoak, baliabide humanoak eta bestelakoak, eta bai ikusten genuen elkartean, muga horiek agerikoak zirela gaur egungo proiektu honetan, eta karga bat ere suposatu zezaketela, eta legalitate honek, lortu dugun legalitate honek abia puntu berri bat ere eskatzen zuela, zentzu guztietan, eta beraz, abia puntu berri horrekin abiatzea, beste batzuekin batera bide hori ere urratu beharra zegoelako, eta garaiak ere aldatu direlako, testu inguru komunikatiboan, politikoan, gure herrian, eta tresna berri bat ere eskatzen duelako egoerak, 13 urteren ondoren, 13 urtere pasa direlako, eta gauzak ere zentzu askotan, eta teknologia berri dagokienean, eta aldatu direlako baita ere. Akaso asko hariko dira galdetzen,
irrati proiektu berriaren izena, aurreratu daiteke? Nik ezin daiteke aurratu, hasteko, besteak beste, horre ere, beste lantalde batzuk eta enba pertsona lanean ari direlako, esan bezala oso ibilbide aldapatxu izan da, ez? Bai lizentzia lortzerakoan, urte asko pasa dira azkenean batalla hasi zanetik, ez? Eta orain da ordua proiektu hori martxan jartzeko, ez? Aurreratu daitekena da, datorren urtean hasierako, bere bidea hasiko duela, Horrek esan nahi du, oraindik ere bide hori hasiera izango dela, eta ordurako ja, proiektoren ezaugarritzea, marka, eta guzti horiek ezagutuko dira, ez? Baina oraindik ez da unea, besteak beste horretan ere lanean ari direlako, ari garelako guztiok, hor partatzen dugu guztien artean, hori aurrera atera dadin, ez? Badaki galdera importantea dela, proiektu horren, eta interesantea da, gaina jakin min hori sortzeaz, azken batean esan bezala, gaur ez baita ezer isten, baizik eta egiten dela beste gauza berri baten iragarpena ere bada, ez? Baina gauza berri hori guandik izango du aukera bere burua aurkezteko, ez? Alare, ezaugarri batzuk akaso aurreratu genitzazke, eta bai esan genezake irrati proiektu hau euskarazko irrati proiektu bat izango dela. Lortu diren lizentziak Hego Euskal Herriaren kasuan, ia Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren herrialde oso hartuko luke, eta Nafarroako zati batean ere lortu ditugu lizentzia baimenak, eta lortutakoarekin lotuta euskara hutsezko proiektu bat abiatuko dugu, 3 herrialdeetan lortutako lizentziak euskara hutsezkoak dira. Horrek ez du esan nahi bidean aurrera egin ahala, elebitako aukerak egokitu ahala, horri ere heltzea ikusten du Aztibegia elkarteak, baina orain abia puntuan izena naiz eta aurreratzerik ezagon, bai izango dela irrati proiektu bat euskarazko abia puntuan, eta aurrera begira, aukerak sortu ahala, egokitzeko aukerak ere zabalik utzita noski. Beraz baldintza berria sortzen diren heinean, erronka berriak ere sortzen joango dira, eta erronka horietako bat Aztibegiarentzat aipatu duzuelako FM-en hasieratik legalki emititzeko baimena lortzea izan da, hori lortuta esan liteke Aztibegiarentzat balantzea positiboa dela, eta urte hauetako ibilbidea oparoa izan dela Aztibegia elkartearentzat. Nik esango nuke baietz, bai, eta hori nabarmentzen ari gara, ez, lortutakoa ibilbide honetan, handia dela, hasieran jarri genitun helburu hoietatik, asko lortu ditugulako. Horrek ez du esan nahi dena inda dagoenik, ze hasieran gure buruari jartzen genion etxeko lan nagusia zen Euskal Herri mailako irrati proiektu bat legalitate osoan oinarrituko zena martxan jartzea. Oraindik hor badago bidea, lortu ditugu Hego Euskal Herrian lizentzia batzuk, baina Ipar Euskal Herrian ere jarraitu barra daukagu aurrera begira baita ere lanean, eta arlo horretan, badago oraindik zer egina, baina lortutakoa, esan genezake oso positiboa dela. Nik nabarmenduko nuke baita ere, Helen Iñakik aipatu duen herri babes hori, elkarteak eta Infozazpik izan duten babes herritar hori, 2000 bazkide ditugu gaur egun, eta hori, nik uste oso ongi zaindu beharreko altxorra dela, garai hauetan, ez, denboran luzatzen diren konpromisoak hartzea, gero eta gehiago kostatzen zaigu, egoera ekonomikoa ere ez da bat ere erreza, eta ekarpen ekonomiko hori egiten duten 2000 pertsona iraunkor edukitzea, ez da nola nahikoa, eta hori badaukagu, eta hori oso aberatsa da, eta hori beharko dugu aurrera begira baita ere, proiektu berriak babes hori beharko du, ezinbestekoa izango du baita ere, zutabe eta zutoin hori izatea, izaera herritar hori jarraitzen edukitzea, profesionalki ere esan genezake Infozazpi irratia eskola handi bat izan dela, gu guztiontzat baita ere, ezta? Bai irratigintzan aberastu garelako, eta esan genezake ambizioni eta salto honi begira oso prestatuak ere bagaudela, profesionalki ekarpen hori ere egin nezakela,
eta hori ere nik uste dut balorean jarri behar dela. Orduan nik uste dut zentzu askotan oso balorazio positiboa egin daitekela, bai irratigintzan eta hutsune horri begira egin dugun ekarpenaren aldetik, irrati bat sortu genuen, argi ikusten zen hutsune bat zegoela eta irrati bat egin behartzela eta eginda eta gaur egun arte iraundu. Eztabaida hori mahai gainean jarri dugu, diala ze antidemokratikoa den eta ze behar dauden, lizentzia lortu ditugu, babes herritar garrantzitsu baduen irrati proiektu bat izan da eta profesionala, nik uste du behitula gauza asko balorean jartzekoa bai. Beno, aztibegia zaindu beharreko altxorra dela, hor biltzen diren 2000 lagun horiek zaindu beharreko altxorra direla, esan duzu Eider, sorrerako helburu nagusia lortuta, legalitatean aritzea lortuta, beno, elkarteari dagokionez, jarraituko du beraz, jarraitzen badu, zein funtzio izango du edo ditu? Bueno, joan da larumaten egintzan batzarra eta pixkat azaldu zian, ez? 3 lerro nagusia aipatu zian, eta nik uste nahiko ondo laburbiltzen duela elkartearen, nondik norakoa, ez? Etorkizunari begira ere, ez? Maila batean, hasierako funtzioak mantentzen ditu, baina pixka bat, garai berri honetara berdefinituta, ez? Alde batetik, badago oraindik lehen lerro nagusi bat, Ipar Euskal Herri begira, tematua gaude aspalditik Ipar Euskal Herrian ere FMera proiektu bat sustatzeko edo beste batzuekin ere, noski ez, laguntzeko irratigintzan ere urrats bat ematea Ipar Euskal Herrian. Gero beste alde batetik, bigarren, eta behar bada momentuetan nagusia den funtzioa da proiektu berri hori laguntzea, eta hemen ja aipatu dira ez, laguntzea bi zentzutan alde batetik, Aztibegiak proiektu herritar bada, jende asko du atzean, babes hori ere eramatea proiektu berrira, eta beste alde batetik hemen pilatu den ondare profesionala, ez, hemen dauden profesionalak, egiteko moduak ere, horiek ere proiektu berrira eramatea, ez. Eta hirugarren ardatza, batzarren aipatutakoa, da lotuta pixka bat irrati, Aztibegia sortu zenetik aritu da lankidetzan eta elkarkidetzan beste proiektu batzukin, irrati libre komunitariokin eta bar, eta gure asmoa bada lankidetza horrekin jarraitzea, ez eremu horretan ere lanean jarraitzea. 3 ardatz horiek planteatzen dira oroar, ez, Aztibegia datorren garaitako, baina esan bezala zentratuta une honetan behintzat proiektu berri horretan. Lehen izenari buruz, galdera luzatu dizuegu. Agian entzuleak eta irratiaren beste aldean dagoenak, bazkideak kolaboratzaileak ere, jakin nahiko dituzte xehetasun. Gehiago esaterako data aldetik, noiz itxiko da Infozazpi irratia, noiz jarriko da martxan proiektu berri hau. Itxiera data jarrita daukagu aurreratu genezake. Abenduaren 15ean egingo dugu Infozazpi irratiko azken emisioa eta urte berriarekin batera hasiko du bidea berriak eta bai gonbidapena egin nahiko genukela abenduaren 15ean Infozazpi irratiko komunitate guztia gerturatu dadin ona Urruña, hemen Urruñatik egingo dugulako azken saioa. Nahiko genuke egun polit bat izatea eta festa giroan burutzea egun hori, itxi bai irratia, baina berri baten mesedetan izango da, eta zerbait beste irrati proiektu polit eta handi bat garatzeko aukera izango dugunez, nik uste hori ere ospatzekoa ere izango dela, hala uste dugu elkartean, eta beraz gonbidapena egin nahi diegu, abenduaren 15ean Infozazpiko komunitate bezala definitzen dugun guztia gerturatu dadin ona Urruña, hemen Urruñako estudiotatik egingo dulako azken saio hori, eta bertara etortzen nahiko genuke bai bazkideak, kolaboratzaileak, aipatu ez ditugunak, baina nolabait babes herritar horren beste zutoin garrantzitsu bat izan direnak, irrati honi basekulako ekarpena eta kolorea eta mamia ere eman diotelako kolaboratzaile guzti horiek, eta horiek ere gonbidatu nahi ditugu 15ean, langileak, irratian urte hauetan langile izan diren guztiak, eta entzuleak ere nahiko balukete, gonbidapena inda dago baita ere.
Eta ospakizun handi bat izatea nahiko genuken, ez eta, ixtera goazen gaur egungo irrati hau, beste zerbait oso handia ere badatorrelako, eta pixka dimentsioaz ere ohartarazteko, kokatu dezagun, nolabait gaur egun esan genezake EITBek duela Euskal Irratigintzaren monopolioa hartuta, lortutako lizentzia hauekin izango ginake, irrati ez publiko handiena zabalpen aldetik, Hego Euskal Herrian zabalpen gehien izango duen irrati ez publikoa izango da, orduan, uste dugu horrek ilusioa eta ambizioz jokatzeko aukera asko ematen dituela, beraz, festa egin dezagun eta ospatu dezagun zergatik ez. Beno, izena jakiteko itxoen egin beharko dugu, proiektu berriaren izena, baina data bat badugu, eta entzulei ere helarazi nahi diegun oski, esandako abenduaren 15ean izango da, Infozazpi irratiaren azken emisio eguna. Itzali egingo dugu egun horretan irratia, beno, Infozazpiko langile bezala tristura puntu bat ere, ematen digu guztionek, agurtzeko eguna izango da, abenduaren 15ekoa? Agurtzeko bada, baina egia da agur goxo badala, ez? Ez da agur triste bat, ez da egun triste bat, ez? Eta guztet, egingo dan festa giro horrek ere indartuko dela sensazio hori, ez? Denok barruan jakina da, ez? Urtasko izan dira, eta batez ere hemen egunero aritu zareteno, baduzue, horrek sortzen duen implikazioa eta gogoa eta jarritzaion intentsitate horrek, normala dalako sentimentuak sortzea, ez? Baina uste eta agur goxo bat izango dela, ez? Jakinda, oso epe laburrean beste proiektu bat hasiko gara ibiltzen, eta erditze horretan, Astibegia elkarteak eta Infozazpik, oso paper eta oso ekarpen garrantzitsua egingo duela, ez? Eta nik uste hori dela, ez? Azken batean agur goxo bat izango dela datorren 15ekoa. Balioan jarriz, urte guzti hauetan egin dena ez da, Infozazpiren ekarpena, bai herri honi eta baita guztiari ere, izan ditugun kolaboratzaile, entzule, komunitate guztiari ere eskerrak, emango izkigu hemendik ez da, eta, Infozazpiren itxiera izan dadila, aipatutako proiektu berri horren ilusionagarri eta ernamuina. Eskerrik asko, bikote. Zuei.